Bueno, azken txampa, orain bai, hasiko dugu, eta ja, eingo dugu benetan lurrera jetxi, ez? Bueno, atzoko egunean eta gaur goizean ere, jakin, orokorrean jakin bagenekien ideia hori, gero eta okerrago gaudela, gero eta krisi handiagoan gaudela, eta atzo esate zen, ez? Nolabait realista izan, baina aldi berean zerbait egin daiteke, ez? Hori ezinbestean pentsatu beharra dago, bestela ez ginak hemen egongo eta ez dakit zer egingo genuken, ez? Eta noski zerbait egin litekela. Eta horregatik ekarri ditugu orain, 4 ekimen, tokiko eskalakoak guztiak, Euskal Herrikoak eta eremu diferentetakoak nolabait, krisi ekologiko eta klimatikoari aurre egiteko erantzun bat ematen ari direnak, gauza praktikoak. 4 eremu dira. Bat izango litzateke deskarbonizazioari lotutako ze ekimen, edo ekimen bat, horri lotuta, alegia, energia konsumari dagokion horretan zer egin daiteke, eredu bat. Bigarrena da kutsadurari lotutakoa, eta nolabait hondakinen tratamentuan, eta usurbilko eredu berritua, eta gainaz nolabait premiziaz orain hemengo ereduaren garapenaren berri emango dute lehenengo aldiz. Hirugarrena da elikadura subirautzari edo beste elikadurak sortzeko, konsumitzeko eta zabaltzeko beste modu bat ere badela, eta Nafarroko jauregia etxaldekoak etorriko zaizkigu, eta bukatzeko basogintza. Azken aldian, bentsate paperetan eta entzuten ari garen hori, Euskal Herrian, basogintzan, basoen kudeaketa, eta hor, basogintza industrialaren aurrean ze alternatiba. Praktiko eta erreal dagoeneko martxan dauden, hainbat Euskal Herrian, horietako bate. Etorriko zaigu ona. Beraz hasteko, gurekin daukagu Eider Murgoitio, Goienerreko kidea, eta nik, bi hitzetan bakarrik Goiener zer dan, kooperatiba bada, eta nolabait deskarbonizazioaren, edo karbono isurketen arazoaren aurrean planteatzen den kooperatibat, energia kooperatiba bat, helburu horrekin, eta esplikatuko digu pixka bat, zeintzu dian helburuak, eta zer lan egiten duten, ez da? Eta nola, honelako planteamentuak eragina duen, irudikatzen ari garen, eta praktikan jartzen ari garen, etorkizuna hemen balitz, ez da? Atzo biziko kideek esate zuten hori, ez? Etorkizuna hemen dago eta heldu bartzaio eta asmatu behar dugu, ez da? Beraz, Eider, neuzunean. Vale. Hola. Vale. Eguerdion da noi, eta, Loreak aipatu den moduan, ni, Goienerreko langilean az, eta pixkat nator zuea saltzera, gaur egun Goiener taldea, edo pixkate gure egunerokotasuneko lanakin, zer ekartzen dugun Euskal Herrira, egin handi baten. Orduan, hemen azaltzen da moduan, Goiener energia kooperatiba bat da, eta Euskal Herrian gure energia propioa sortu eta kontsumitzeko alternatiba bat izango litzake. Orduan, azteko, aipatzia, Goiener dela kontsumo kooperatiba bat irabazi asmori gabekua, 2013 urtean sortu zana, Euskal Herriko txoko desberdinetako 30 pertsona bolondrezen eskutik. Orduan, esaten dugu, Goiener kooperatiba bat izateaz gain mugimendu sozial bat dela, eta etorri zan, gaur egun daukogun modelo energetikoa aldatzeko. Oin dela 6 urte begirada horrekin sortu zen, eta gaur egun jarraitzen dugu begirada berdinakin lanian. Zergatik gure dugu gaur egun daukogun modelo energetikoa aldatu, ez? Pixkate, jornada honetan landu dozuen gai eta guzti honetaz gain, gu energiaren begiradatik, badakigulako sektore hau enpresa multinazional handien eskuetan dauela. Honek, biztanleon eskubideetara begira, transparentzia eza dauken sektore bat dala, eta honek gure eskubideak mugatzen dituela,
handi baten, hori, daukogun energia kontsumo handi bat energia fosietatik dator, honek suposatzen dutzen kalteakin munduari, eta badaukogulako Euskal Herrian gaitasuna gure energia propioa sortu eta kontsumitzeko. Eta hori guzti horregatik Goiener jarri zan martxan. Gaur egun Goienerrek bazkidentzat 100% berriztagarria dan energia merkaturatzen dau, eta energia hori sortzen hasi gitzen 2018 urtean bebai. Honetaz gain, energiaren bueltan, energia sektore edo, azken energiak hartzen dauen hanka desberdinen bueltan, proiektu sozial edo eraldaketa sozialerako proiektu desberdinak kudeatzen ditugu. Ez da bakarrik sorkuntza eta merkaturatza. Gaur egun Goienerrek, gero aurreratxo azalduko dutzueten, bestelako proiektuago bai garatzen ditu. Orduan, helburuekin jarraitzeko esan aldogu, gure duguna da, pixkat Euskal Herrian, badalako gure lan itentogun territorixua, oinarrizko ondarea, energia oinarrizko ondarea berreskuratzea. Eta horrekin esan gure dugu, Euskal Herrian gaur egun gutxi gora bera gure energiaren 85% kanpotik eratorria da, handi batean eratorri fosietatik datorren energia kontsumitzen dugu, horrek esan gure dau, gaur egun Euskal Herriak 5%, 6% autokontsumo edo territorio mailan hori bakarrik sortzen dugula. Dauko askoz gaitasun handixaua, gure energia sortzeko, eta hori bai izan da igual lehen esaten zana, baina hemen, ziztaban beste guzki da. Joaten bagara Europako beste herrialde batzuetara, Alemanian gaur egun autokontsumiruten dan portzentajia, da, increíble. Inglaterran, bebai, eta askoz energia gutxio dauki, orduan, ulertzia gube badukogula gure potentziala, eta, pixkat hori dala gure erantzukizuna, eta horretan jarri behar garela. Bestaldetik, gure energiaren buru jabetza eta subiranotasunaren lanketa bat burutu gure dugulako, gu gure dugulako izan gure energia kontsumoaren jabe, eta gu gure dugulako hartu gure energiaren buru jabetza horretan energiaren erabakiak, ezta? Eta horrekin, pixkat gure kontsumoaren kontrola euki gure eskuetan, eta horrekin, pixkat inguru girora iten dugun ekarpena, askoz positiboa izatia. Aipatu duten moduan, Goiener bere izaeran kooperatiba danez, bazkideek hartzen daue pixkat kooperatibako erabakiak, hau da, kooperatiba guztietan moduan, bazkide bakoitzak boto bat dauke. Horrekin diten duguna da, kontrolaren banaketa eta jabetza, kooperatibaren jabetza, bazkideena izatia. Bebai, gure helburu handietako bat da, gure bazkideak kontsumo arduratzu bat itera animatzia eta bultzatzia, eta horretarako, rekurso handia jartzen dugu, guk bazkideekiko daukogun komunikazio horretan pixkat transparentziaz komunikatzeko. Formakuntza desberdinak burutzen ditugu kontsumora begiratuta, eta gero, azkenian sektore energetikoan ematen diesenez hanbeste aldak eta bai tarifikazio bai potentzia, pixkate badakitzue telekomunikazioek eta zelako bombardeuak sartzen dituzten, askotan mensaje horreik ez diezenean argixak edo ez diezenean ondoa saltzen, orduan, pixkat Goienerretik bai saiatzen gara, mezu horrek simplifikatzen eta jendeari gerturatzen, eta pixkat, azkenean energiaren kontsumoaren kontzientzia bebai, gertuko haua izaten, eta guztion ulerkortasuna pixkat lantzen. Da, jazten bagara pixkat sartzen tripetan, zer da Goiener, ez? Bere momentuan, suposatzen dut hemen zauzien jende asko ezagutzen dozuela, eta askotan irudikatzen da Goiener dala borixen, ez? Energia sortu eta merkaturatu. Baina, pixkat kontestua sortzeko, Espainia mailan sektore elektrikoan funtzionatzen dugun enpresa guztiok edo pixkat nola dauen regulauta, ez daue izten legalki, enpresa berdinakin aktibitate desberdinak burutzen. Hau da, merkaturatzaile batek, energia merkaturatzen dauen enpresa batek, ezin dau enpresako zif edo izaera berdinakin energia hori sortu. Orduan Goienerren hori, pixkat legalera moldatzeko bebai, enpresa desberdinak sortu behar izan ditugu, eta gaur egun horregatik da talde bat. Talde bat dagoena osatuta 3 erakundez.
Eta hori aipatzen joan zen moduan, alde batetik hemen ikusten den eskerreko aldian izango litzake merkaturatzailea dela gure etxeetara energia ekarri eta fakturatzen duzkun kooperatiba, gaur egun dauena osatuta 18.000 kontratuz, 18.000 argindar kontratu kudeatzen ditugu eta ia 15.000 bazkide gara Euskal Herrian. Gero izango litzake erdiko zutabea dela sorkuntza proiektuak, kooperatiba hau 2018 urtean sortu gauen eta honen helburua argi eta garbi izan, energia berriztagarria sortzea. Gero sartuko naiz pixkat gehiago azaltzen ze modelutan, eskaintzen dugun energia berriztagarriaren sorkuntza Euskal Herrian. Eta gero izango litzake elkartea. Dala, lehen aipatu moduan, Goiener sortzen da mugimendu sozial moduan, 6 urte honetan pertsona bolondrez pilo bat egon diez, pixkat mugimendu hau sortu eta mugimendu honi forma ematen, eta hori, gaur egun gutxi gora bera 200 bolondrez inguruz osatutako bolondrez sare badaukogu Euskal Herri guztian zehar, laguntzen da biena kooperatibaren izaera hau zabaldu, hitzaldien bitartez, eta bestelako proiektuetan be lan iten dauen. Eta elkartearen bitartez, gure aktibitate zentralaz gain, diesela sortu eta merkaturatu, bestelako proiektuak burutzen ditugu. Gero aipatuko tela, bebai, pixkat gainetik. Eta hori zen, urrengo bidea positiban sartuko naz, hori zen, azaltzen edo zentratzen gure egunerokotasuneko lanak, ze ekarpen egiten dotzan iraunkortasunari. Eta orduen, hemen aipatu, bideoten diapositiba pixkat desordenatu honetan, azaltzen diez sorkuntzako proiektuak. Goienerren nolan sortzen dugun gure energia. Orduen 3 zati desberdinetan antolatuta dago, eta joango naz, zati bakoitza pixkat modu orokor baten azaltzen. Hemen eskuman agertzen diezen, lau zati horreik, diez Goienerreko proiektu kolektiboak. Hau da, energia berriztagarria sortzen dugun momentuan, badakigu badauzela makroplanta esaten diezenak, teknologia desberdinez inaldiezenak, eolikoa jartzen dituztena gure mendixetan, edo zoruak erabiltzen dituztena plaka handixak jarteko, autokontsumo egon alda bebai, eta bestelako ereduak, Horren pixkat, Goienerrentik iten dugun irakurketa da, energia berriztagarria sortzera goietzen nian bebai, gure lurraldea ekarrita egiten dugu irakurketa, baina erabiltzia gaur egun, hemen modu etiko baten sortzeko daukogun espazioak, Gure kasuan adibidez, plakak lurrian jarri baino, guk ulertzen dugu, inguru giroari ekarpen handixo egingo dotzagula, erabiltzen badugu gure teiatuak, edo superfizia handietako teiatuak, sortez Euskal Herrian, enpresa pilo bat dauzenez, daukogula, erabili alditxugula horrek energia sortzeko. Orduan, 2018an sorkuntza proiektuekin hasi gitzen nien, eta pixkat proiektu haundixak irudikatzen gitzuenean, Goienerrek proposatzen zauen eredua zan proiektu kolektiboak sortzia. Horrek esan gure dau, Goienerrek erosten dauela energia sortzeko zerbait, adibidez mini hidraulika bat daukogula Hernanin, Fagoiaga, eta nola gure ganatzen dugu, instalazio hori, orduan. Iten duguna da, zabaldu, Goienerreko bazkideek ekarpen ekonomikoak iteko. Orduan, horrek 500.000 euroko balioa badauke, guztion artean, bakoitzak 2 gehienezko 2 ekarpena inda, iten duguna da, proiektu horrek modu kolektiboan erosi. Horrekin lortzen duguna da, alde batetik espekulatzeko aukerarik ez ematea, jabetza partekatuak eukitzia, eta horrekin modu kooperatibo baten bebai, horren bueltan sortzen den energiaren erabakiak guztion artean hartzia. Eta, gaur egun, 2018an hasita modu kolektibo horretan, hainbat proiektu gure ganatu ditugu, horra saltzen diz, oinatiko urjauzien 110% portzentaje bat Goienerren esku daube bai. Gero, INR-ekin iparraldeen dauzen, beste kooperatiba batekin, urak plakak jartzen dituzte eta eurekin hor kolaborazio bat daukogu. Eta gero, igez hasi gitzen, Euskal Herriko provintzia desberdinetako ikastoleen teiatuetan plaka fotovoltaikoak jartzen.
Plaka fotovoltaiko horrek iten dabeena da, ikastolak iten dabeena da, eurak autokontsumitu, eta dimentsionauta dausen, behar dauena baino energia, plaka gehiago jartzen dugunez, bertan ematen dan soberakin guztia Goienerrek kudeatzen dau. Hau da, Goienerreko bazkidok kontsumitzen dugu. Eta pixkat modelu horreikin, gure dugu, pixkat gure energia propioa, Euskal Herri guztian, modu distribuitu batean, sortzen joatea. Gero bestaldetik egongo litzake autokontzumua. Gaur egun, Espainia mailan autokontzumua itea posible da, edozein pertsonen eskubidea da, eta Goienerretik bai, zerbitzu eskaintzen dugu. Gure ofizina teknikoaren bitartez, bazkidek euren bideragarritasun ikerketak inaldituzte, ikusteko, euren teiatuetan teknologia desberdinen bidez, autokontsumitzeko aukera daukien, eta pixkat horren biabilidadia kalkulatzen dugu. Beti be, Goienerretik sartzen dugun begirada be, hor kolektibua bada, ze azkenean autokontsumuak individualian iten dugun momentuan, energia sortzen dan tarte horretan ez badugu kontsumitzen hori sarera doia, orduan, kolektibizatzen ditugunean autokontsumo proiektuak, hau da, adibidez, bizilagunen edifizio baten, sortzen den energia hori kontsumitzeko askoz gaitasun ondixea badaukogu, jende gehiago garelako, batek ez badalako kontsumitzen, bestia gongo dalako kontsumitzen, eta horrekin, iten dugun ekarpena, baitiku hau dalako, ez? Sortzen dugun energia ez badugu kontsumitzen, azkenean ez gabitzelako helburua lortzen. Eta gero bestalde egongo litzake komunitate energetikoak. Kontzeptu hau da, azkenengo urte honetan Europatik datorren eredu bat, transizio energetikoa emateko, eta, guk Goienerretik uste dugu gurekin oso lerrokatuta doian eredua dela, eta azkenean ipintzen dauena da, partikularren edo herrien eskuetan gure energia, eta energia esan dugunean ja ez da bakarrik energia kontsumo, ez da energia sektore moduan sartzen dugula mugikortasuna eta bestelako ekintza pilo bat, horren kudeaketa emateko eta gure beharrak asetzeko eredu komunitario bat izango litzake. Gaur egun Goienerrek martxan jarri dugu oin zerbitzua, baina gure helburua da hemendik eta aurrera begira, bidelagun izatia herrietan inplikatua dauen, inplikatu gure dauen, edo interesa dauken kolektibuekin, komunitateak sortu eta bertako behar lokalei erantzunak emateko pixkat kolektiboak sortzeko. Hori sorkuntzari dago kixen, ez da bukatzen joateko, ekonomia sozial eta eraldatzaileari lotutako ekintza pilo bat bai burutzen ditugu, eta alde batetik esateko, Euskal Herrixen gaur egun funtzionatzen eta martxan dauzen sare sozialen parte garela, gu reasen parte gara, olatukopen parte gara, eta Euskal Herriko herri desberdinetan mugimendu sozialen lankidetza pilo bat burutzen ditugu, kontsumo arduratzua bultzatzen dugu, finantza etikuekin iten dugu lan, eta autokontsumo edo komunitate energetikoak finantziatzeko diru laguntzak eta banka etikoen bitartez kudeatzen ditugu. Gure web orrialde eta web orrialdearen bidez sortu dugu plataforma bat gaur egun Goienerreko bazkideak diesen eragileen arteko lankidetza sustatzeko. Gero, genero ikuspuntua eta pertsonak zentruan gure ditugu, bai gure barrurako, egunerokotasuneko lanera begira eta egiten dugun guztian. Aipatu moduan, hitzaldi desberdinak burutzen ditugu Euskal Herri osoan ziar, pixkat gizartea kontzientziatzen joateko, bai larrialdi klimatikotik energiaren kontsumora begira dauen abaniko handi horretan. Mugikortasun jasangarriaren inguruan be, Goienerren Bolondresen lantalde badau, pixkat horbe hausnarketak eta burutzen ditugunak eta Euskal Herriko udaletxe desberdinei planteamentuak eitzen dotzagunak. Gero, pobrezia energetikoaren aurkabe lan iten dugu, gaur egun proiektu europear baten parte gara, baina Goiener soziala proiektuaren bitxartez, udaletxe desberdinetan planteamentu eta proiektu pilo bat burutzen gabitz. Hezkuntza mailan eta bebai, aurten ikasgela pilo batetan, edade desberdinetan pilo batetan egon gara formakuntzak ematen larrialdi klimatikoa eta energia berriztagarrien bueltan.
Eta bueno, oipatu duten moduan, autokontzumorako proiektuak garatzen gabitze eurekin, pixkat horrekin bebai modu integral baten kontzentzia garatzen joateko eta praktika bidez gure etorkizunak gaztetxuek ikusten joateko hau posible dela eta beste eredu bat posible dela. Eta hasin maz, taukit ez da denbora askorik gehiago, orduan morixen, hau da ekarri dutena. Eskerrik asko, Ider. Ingo dugu lau izlariak edo lau ekimena pasa daitezen, da gero galderak erantzungo ditugu. Orduan orain Usurbilgo... Usurbilgo... 00 proiektu garapen berria, ez da, atezatekoarena. Hemen ditugu Lurretxe berria, zinegotzea dena, eta Ibon Goikoetxea, udaletxeko ingurumen teknikaria. Eta, denok dakigu atzo ere esan genuen, ez? 12 urte aurten atezateko proiektua Usurbilen jarri ez sortu zela, eta gerora beste herri batzuetan, eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita ere Europan eta eredutzat, edo ikergaitzat hartu izan dena, eta orain, 12 urte eta gero atezateko hori, eta seguraski Euskal Herriko hondakinen kudeaketan emaitza onenak ematen dituen eredu bat izatetik, orain garapen bat, orain ez, pixka bate publikoan edo lehen aldiz aurkeztuko duzuena, ez da? Eta guk eskertzen duguna bereziki primizia hemen ematea, nahi duzunean. Bai, egunon, eta eskerrik asko, entzutea? Bai, ez? Loreak esan duen bezala, atezate sistema jarri gendula, badia ja 12 urte, 2009ko martxoak 16an nintzun, Usurbilko herriak apustu hau, eta hain zuzen erreix esatea, baina ez pasadia urte batzuk. Esan, sistema honekin, batetikan ikusi deuna izan da, herritarran parte hartziakin eta erakundiak, kasu honetan, ez, udalak, tarteko baliabideak jarri ezkeo, posible dela, ez, eta posible indeula orduan, atzo ibili ginen, itzalditan itzintza izan ez mikrua, makrua, guk egile esan kasu honetan, udal eragilean ez, lokaletikan nahi eragiten, orduan, ikusi nahi dugu, eta sinistu nahi dugu, txikitasun hortatikan, ez, tokiko txikitasun hortatikan, haunditzen jutegean, eta zabaltzen. Hemen jarri dugu pixkat, ingo dugu, sarrera orokor gainetikan, da gero Ibonek zehaztuko ditu beste bi gai. Hemen ekarritugu, atezateko bilketan 2020 urteko emaitzak. Azpimarratu, 2008 urtean atezatekoa jarri aurretikan, Usurbilen gaikako biltzezan portzentaia zala 130%. Eta, 2020 urtean ikustean bezala, gaude 186 batian gaikako bilketan. Gipuzkoakin alderatze baldin badu, Gipuzkoa da 158. Eta, nik uste sistema honek, eta batezek Katalunian ez, gu baino esperientzia hundigua duela, atezateko eta hondakinen ingu gai honekin, hor ikusi dela beti ondua 5. kontenedoria atezateko ez, eta esperientziak erakutsi du azkenian gaikako bilketan portzentaje hau emantentzeko eta biltzen hondakinan kalitatea de atezatekoak bermatzen dula eta konstantze bat nola baite atezatekoakin lortu dela 5. kontenedorian, esperientziak erakutsi azkenian tendentzi bat daula ez, berakako tendentzi bat egon duela. Hemen, gero, 2008ko datu jarraituz, ikuste dugu, autokompostatzen ditugu 155 tona urteko, denea 583 famili dira. Hemen, 125 famili egiten du nola baite komposta komunitarioa, komposta komunitarioa egiten du, eta gainontzekuak autokomposta, famili bakoitzak norbere etxian kompostatzen duena.
esan autokomposta hau ja zirkuitutik anatatze dula nola baite, norbeak etxean iten duen komposta izango litzakelako. Gero, bi hondakinak, 757 tona, Gipuzkoan daude, gero kilo biztanleko jarri deu, Usurbilen 120 kilo biztanleko, Gipuzkoan daude 33 kilo biztanleko. Barkatu bai, 75. Gero, ontzi harinak 43 kilo biztanleko iten ditugu, Gipuzkoan dago 33, paper da kartoia 61, Gipuzkoan 56, eta errefuxa, hemen ikustea 68 kilo biztanleko Usurbilen, hemen sailkatzeian adia 43 kilo dia industriagunean, 17 etxetan biltzen dena, eta 8 kilo biztanleko kale garbiketa izango litzakena. Eta, Gipuzkoakin konparatze baldin badu, ikuste dugu errefuxa Gipuzkoa mailan daula 177 kilo biztanleko urtean, eta, klabia ikuste dugu dela errefuxa ez, azkenean errefuxa jeistiak esan nahi du nola baite, gainuntzeko gaikako bilketa hori ondo iten nahi gehala. Argazki batzu jarritugu, nik uste ja atezatekoa denak ondo ezautzen deula, bi hondakina jasotzen ditugu 10 litroko kubotan, gero daude ontzi harinak eta parpera eta kartoia, hauek berriki poltsa batzu banatu ditugu, 30 litroko poltsa batzuk, txukunago iteko, errefuxa ere 10 litroko kubotan jasotzen deu. Hemen beran gero dakau, larrialdi gune baten argazkia, hau da, landaremun nolabaite atezateko iritsi zindan lekutan, larrialdi gunea jartzen ditugu, honek akzeso kontrolatu badaka. Azpin jarri duen beste irudi bat izan da, eta hemen ingurun hurbil dakaun, zentro komertzial handi xamar bat, eta bertane, atezatekoa posible dela ikustea. Hemen argazki honetan jarri dugu hondakin gela bat, nola baite, bakoitzak bertako jatetxe eta restaurantetako konteneriakin. Eta azkenikan, Usurbilen aipatu intzala ordenantza bat, eta naizta eraikuntzan kodigo teknikoan jasota egon hondakin gela bat biharrezkoa dela eraikin berritan, hemen etzan zehazten sotuan daun, azpisotuan daun, olekua, eta nola baite Usurbilen ordenantza bat intzanean, bai jarri gendula eraikitzeian eraikin berri horietan euki berduela hondakin gela bat, akzeso zuzenakin kaletikan, nola baite biltzaileei lan erreizteko, eta aldan neurrin, kuboak eta hondakin gela barru hortan sartuta egon daitezen. Eta, hau da azkenean iman bada, frigorifikoan jartzean imanoitako bat, eta da Usurbilen erroldatzean herritar guzti di, lehenengo gauza kasik iman hau emati eite deu, orduan jakin dezaten hondakin bakoitza nola eta berduen, egon bakoitzean zer tokatzean. Eta hemen garapen azkar bat ingo du gainetikan, da gero ja ibon sartukoa sortzez besteko ordainketan eta baserri konpostan. Lehen esan bezala, 2009 jarri gendun atezateko bilketa Usurbilen, urtebete berandugo industriagunetako atezateko bilketa jarri zen martxan, 2011an sortzez besteko ordainketa jarri zen industriagunetan, hemen sakondu nahi du pixkat, hau da azkenian, hitzabeak esateu ez, sortzezunan baitan ordaintzia izango litzake. Gero, 2012an konpostaje komunitarioa abiatzen da, 2014an dator beste aldaketa nahiko esanguratxua, eta hau da, etxeetan, sortzez besteko ordainketa abiatzen dela, hau da, zuk ordaintzezu, ateatzen dezun horren baitan. Eta honekin lortua nahi izan da, 2015an errefuxa leno astero jasotzen zen Usurbilen, igandetan, honekin lortua 2 astetik behin pasatzen gara jasotzea. Nolabaite, errefuxa kubuak ateatzeko 140ko murrizketa bat ekarri sortzez besteko ordainketa honek, hemen esan, Euskal Herrin Usurbil dela herri bakarra, hau aplikatzen duna, eta, estatu mailan 15 herritan aplikatzea sortzez besteko ordainketa hau. Eta, oain ja 2021 urtean gaude, eta Ibonek azaldukon bezala, beste pauso bat ematen jarraitu nahi dugu, azkenean hau ez garapen bada, bilakaera bada, segi berdegu, hobetzen da, ez? Pixka bagio, eta epe motxian,
udara amaitu eta belaxe, nahi deu jarri martxan baserri komposta. Orduan, azalduko du pixkat zertan datzan, eta Ibone jarraituko. Bale, nik motxian denbora asko ikastakau, esplikatuko izu sortez besteko ordainketa zer den, eta baserri komposta ere, eman ditugun pausuak, eta ondo bidean, udara ostian martxan jarriko dugun proiektu hau. Segurazki hemengo guztiak, mugikorran tarifa zein den badakizute, eta igual ondakinengatik pagatzen zuen atxian, segurazki ez dakazuela oso argi. Normala izaten da, merkea egila izaten da, tindik defenditzen duten kontua da, baina bueno, ura, argila, zerbitzu guzti horiek konsumitzen dugunan baitan ordaintzen dugu. Ez genuke irudikatuko, argila ordaintzea €1, egun guztia piztuta izan edo itzalita izan. Berdin ordaintzea. Ondakinakin hori pasatzen da. 6 pertsona bizi, bat bizi, ondo selkatu, gaizki selkatu, erosketak egiteko ordua modu arduratsu batean erosi edo ez erosi, ondakinak berdin ordaintzen ditugu denak. Vale? Eta ondakinen inguruko legediak eta plangintza guztiak aizaizkigute gogoratzen behin eta berriro prebentzio neurri bezala, tamalez gure gizartean patrika ikutzen digutenian reakzionatzen hasten gehalako askotan eta ez lehenago, nahiz eta hezkuntzan dirutza bat gastatzen jarraitu, eta lan behar den horretan, Usurbilen atezateku horrek sortu zigun egoera gatikan, eta ja genuen bilketa moduan gatikan, ikusi genuen, beste herritan hasi ziala sortzez besteko ordainketa aplikatzen, poligonoetan hasi ginen eta esperientzio oso ona izan zen, eta horrekin ausartu ginen, herrira salto egitea. Herrira salto egiteak eta sortzez besteko ordainketa aplikatziak zer esan nahi du. Batetikan erabiltzailea identifikatu egin behar dugula, identifikazio horretan, RFID eta txipak eta teknologiak eta badaude, eta nik esango nuke gaina hildo nagusi hortikan dijoala, baina administrazioak kobratzeko orduan berme handiak behar ditu. Eta horretarako teknologia oso sendo bat behartzen ikusten gendun, eta RFID-akin eta txipekin eta gainera bagemiltzen, baina ez genitun emaitza hona lortzen, batzutan ez genulako identifikatzen, bestetan bai, eta horrela ezin diozulako herritar bat izerga bat kobratu, eta egin genuen zen QR sistema oinarrizkoarekin eta eskanerrarekin, lehendik ere, kalean genitun zintzilikailuetan aprobetxatu, kubo grisak eraman, eta teknologia simplea da, biltzaileak kubo gris bat jasotzen duenean, kubo hori identifikatu, herritar bat edo etxebitza batetik lotuta dago, eta ordenantza fiskalak ere egokitu genditun. Usurbilarren ordenantza fiskaletan, ondakinetan, zati bat finkoa da, eta errefusak euro bat balio du gaur egun, errefusak kubo bakoitzak, eta gaizki salkatuta baldin badago €3. Eta horrekin, emaitzak nahiko askarrak izaten dira, herritarrei informatzen diozu, haizu, kontuz, euro bat balio du, eta ez badezu bateatzen, euro hori aurreztuko duzu. Eta ekonomikoki naiz eta eragin ondo oso nabarmena ez izan, proportzioan, 107 bat da, uste dut, aldakorrean kobratzen duguna herritarrei, naiz eta poligonotan pixo handiago daukan zati aldakorrak, segituan emaitzak eman zitun, eta hemen daude, azkeneko urtetako gaikako bilketako gure emaitzak, lurrek esan duen bezala, 2008an 30an hasi ginen, 31 atezatekoaren hasieran, eta ordutikan, 86 hori daukagu, eta beko grafikan errefusaren evoluzioa ikusten da, berdea da guztizkoa, errefusa gorria litzateke poligonoetan jasotzen duguna, eta horia litzateke kale garbiketa eta urdina etxekoa. Hor ikusten da 14ean urdin horrek nola beruntze egiten duen 15-16an, eta horri zantzen, sortzez besteko ordainketa hori aplikatu gendulako. Besterik gabe, idea hori geratu ez, badagola teknologia eta aukera bat, ondakinak ere modu justuago batean ordaintzen hasteko eta hori prebentzio neurri bezala eraginkorra dela. Hori batetik izango litzateke, atezatekotikan etorri bide horretan egin duguna, eta bestea, baserri komposta, urtea daramatzagu proiektu honekin, eta urtea daramatzagu honek ere bere ibilbidea bat badulako ez. Atezateko bilketa hasi aurretik, autokomposta Usurbilen errotzen eta lantzen da asko. Horretaz gain, 2012an autokomposta ere lantzen dugu. Herritar batzuk esan dute, oso ondo, autokomposta, baina nik ezin dute egin, nire etxean ez daukadalako luztati bat, eta nahiko nuke egin, udalako orduan espazio publikoak egokitzen ditu autokomposta egiteko.
hondakinen munduan ni beti esan dut, gaikako bilketa eta hondakinen kalitatea, kopurua eta kalitatea, bi gauzak dira importanteak eta askotan kalitatea aztu egiten da, atezateko batek bermatzen dizkizu bi gauzak, eta gure bi hondakinak karakterizazio txarrenean 2ko inpropio maila eman du. Orduan, horren kalitate honeko hondakin batek tratamendua gero askoz ere errazagoa du, eta horrek eman digu baserri konposteko proiektuan pentsatzera. Hau ez dugu asmatu, atezateko asmatu etzen bezala, Europan bat zauden beste adibide batzuk, esango nuke garatuena Austrian dagoela eredu hau, baserri konpostarena, eta hiru agente elkartzen gara guzti hontan, bale? Eta esango nuke atezatekoak gaikako bilketan lan egiten dula, eta honekin tratamenduan ere salto txiki bat eman nahiko gendukela. Usurbilgo dolak bihondakina jaso egiten du, badugu landa garapen elkarte bat eskualde mailan lan egiten duenak, eta bere funtzioa eta helburua dena da, landa eremu bizi bat eta sustatzea. Orduan, landa garapen elkarte horrek administrazioaren aurrean hondakin ez arriskutsuen kudeatzaile baimena tramitatzen du, eta hasierako inbertsioak egiten ditu. Inbertsio horiek beti ere modu oso xumean egiten ditugu, eta administrazioak eskatzen dutena eta duguna, litzateke lurzoru iragazkaitz bat izatea, lixibiatuen kontrol egoki bat egin izateko, eta, baserritarraren lana errazte aldera, volteadora bat edo jauzkari bat ere erostea. Inbertsio hori landa garapeneko elkarteak egiten du, eta hirugarren agentea litzateke baserritarra bera, bai? Proiektu honetan baserritar izaten jarraitzen nahi dugu, tramitazio guzti hori kentzen diogu gainetik, konposta, berak egiten du bakarra da bere lurra utzi, konpostatzeko, eta horren trukean, tona bakoitzeko 70 euro tona ordaintzen diogu baserritarrari, hori da adostu duguna, azten garenean, koste realak eta uste dugu hori baino gutxiago izango diala, baino hasi arte ez dakigu. Bai badakiguna da, gaur egun usubigo dela, 158 euro tona ordaintzen dituela tratamendurako bihondakinerako, eta nik beti esan dut, tratamenduari dagokionez, Gipuzkoa dela, esango nuke munduko lurralderi garestiena, tratamenduari dagokionez, 158 euro inon ez dut ikusi, tratamendu tarifa hori, baina hori da daukaguna, orduan erdi preziora jaisten du Usurbigo Udalak tratamendu kostea, eta planta txiki bat da, 50 tona urteko, txikitik hasi nahi dugu, ikusteko zer nola dijoan, eta ikusiko dugu horrek zer evoluzio izan lezaken. Eta importantea dena, baserretara baldintza bat jartzen dugu oso ondo, nik konpostagatikan lan hau ingo dut, dirusarrera txiki bat izango dut, baina konpost hori nik erabiliko dut. Eta niretzako administrazio bezala eta udal bezala, zirkulua bai ekonomikoki eta bai ingurumen aldetik bertan izten da. Primeran, eta hori da, baserri konposta, erakutsi nahi dizuet bideotxo bat, volteadora hori erosi genuenean, proba bat egin behar izan dugu, makinak ondo funtzionatzen zuelako, eta bideo txiki dauzkat, ikusten direnak. Hau da, baserritarra bera, gu kamioiarekin utzi, eta bera volteadora horrekin, estimatzen dugu, astean behin, volteo hori eginda, nahiko alizatekela. Baserritarrak berak dauka egituratzailea, kasu honetan, oilotegi badauka ondoan, eta horko ximaurrarekin eta egituratzailea bertan izango genduke, eta hori da volteo prozesua, eta hor zen, lortu gendun konposta handik aste batzuetara, bai manta horrekin tapatzen dugulako, gure klimakin eta ezetasuna eta kontrolatzeko eta lixibiatuak eta gutxitzeko, baina hau zen lortu genuen emaitza, Usurbigo bihondakinarekin, eta nahiko gustora gelditu ginen, proba bakarrik egin ahal izan dugu, hain dela ja 3 urte pasa dira, eta berriki jaso landa garapen elkartea ja hondakin ez arriskutsuen baimena lortu du, kudeatzaile bezala, eta helburua pixka bat hori da. Hau herrian bertan lortzea, eta esango nuke bihondakinen kudeaketan, eskala horretan beste pausua dela, autokonposta txikitik, auzokonposta auzo mailan, baserri konposta herriko baserritarrekin kudeatzeko, eta ja, gehoia izango litzateke eskala industrialeko konpostatze plantak, ez? Eta hoxe da lortu genuen emaitza, eta plantan ikusiko baldin bagenu gure egitasmoa,
Hauxe da, hemen gure kamioia etorriko litzateke ona, hau da hormigonatu genuen eremua, gorriz dagoena, hemen utziko genduke gure bi hondakina, behian, balsa, lixibiatua jasako lituzketen balsa batzu lirateke, lixibiatu horiek rezirkulatzeko asmoa genduke, lona horiekin tapatuta dukagunez, prozesua berak ezetasuna beharko luke eta aurrek usten dugu hori berzirkulatuko gendukela, lixibiatu horiek, egituratzailea hemen izkinean, eta, prozesu aurrera di joan enean, volumena txikitzen denez, hemen pilatu, eta azkenea, tejabana honentean konposta lortuko litzateke, eta baserritarrak berak erabiliko luke. Hau zurbilen, baina bai egia dela, eredu hau Euskal Herrian adibidez, Arabako lautadan, netzako ez dauka zentzurik herri txiki horietan bihondakin hartu eta Gasteizeko konpostaje planta batera eramatera. Badakit hasi diela Araban ere baserri konpostaren proba piloto batzuk egiten, eta ongi etorria izango da. Eta guk, nahiz eta planta bat oso gertu izan, nik uste ekonomia zirkularrean eta herri mailan hondakinen zirkulua izte horretan, lehenengo pausua izango da, eta lortzen dugun astea, eta, beste batean etorriko ginateke ja emaitzak erakustera. Haixe ba.